Zer egingo duzu asteburu honetan? Ez dago ezer egiteko, Gasteiz oso aspergarria da. Bai, Orkitxi deituko diot, ea zerbait. Begira. Nor da? Asier ditzen nahi. Ondo. Kaixo, Asier. Zer egingo dudan asteburu honetan? Pues ez dakit oraindik. Bai. Baina, da asteburu honetan, seguru? Bai. A ber? Nortela? Bai, egia da. Futbol, saski eta pinponiko torneoa egongo da. Futbolera, no. Hori da, futbolea. Ondo. Bai. Pues bai, Asier, joango gara futbolera jolastera torneora. Etorriko zara? Ados, perfecto. Agur. No. Bakizu zer? Futbol torneoa, egon naiz kartela ikusten, eta egongo da musika zuzenean, egongo da Arriagoko parkean. Taunako parkour parkean, goizean egongo da erakusketa bat. Eta hori bai, ikusi dut eta izango da 15 eta 18 urtekoen arteko adinetan, bale? Kurtsoaren bukaeran.